Konektatu eta partekatu zure sormena mundu digitalean. Ongi etorri, bideo honetan, sare sozialei buruzko gomendio eta trikimailu batzuk emango dizkizugu. Sare sozialetan komunikatzen gara, informazioa eta edukia partekatzen ditugu. Hona hemen horietako batzuk. Facebook, lagunekin eta familiarekin harremanetan egoteko. Instagram, oso erabilia, argazki eta bideo laburrekin. TikTok, bertan, gazteen artean oso erabilia den sormenezko bideo laburrak partekatzen dira. Isa, lehengo Twitter, azkar informatzeko, albisteak jarraitzeko eta gaurkotasuneko gaiei buruz iritzia emateko edo eztabaidatzeko. LinkedIn, sare profesional erabilgarria da enplegua bilatzeko, prestatzeko edo beste pertsona edo erakunde batzuekin konektatzeko. Baina badira beste asko ere. YouTube, Twitch, Snapchat, WhatsApp, Telegram eta abar. Zehazki, WhatsAppeko funtzio erabilgarri batzuei buruz hitz egingo dugu. Adibidez, ikus dezagun nola bilatu kanalak. Gune horietan, albisteak, erakundeak edo pertsonak jarrai ditzakezu informazioa jaso ahal izateko erantzun beharrik gabe. Horiek bilatzeko, ireki WhatsApp eta sartu nobedadeen erlaitzean. Beheko aldean, kanal batzuk gomendatuko dizkizu. Gehiago arakatzeko, aukeratik bila ditzakezu beste batzuk. Idatzi bilatzailean interesatzen zaizun kanalaren izena eta sakatu segir haren mezuak jasotzeko. Halaber, bat egin dezakezu edo interes komunak dituzten hainbat talde biltzen dituzten talde handiak sor ditzakezu. Adibidez, prestakuntza zentro bateko komunitate batek taldeak izan ditzake, ikasturte bakoitzeko bat. Sartzeko, sakatu komunidades eta sortu berria, nueva comunidad atalean. Jarrai itzazu, adieraziko dizkizun urratsak, hala nola izena, deskribapena eta argazkia gehitzea. Amaitzeko, gehitu, parte hartzea nahi duzunari. Azkenik, ba altzenekien, denbora errealean partekatu dezakezula zure kokapena. Funtzio honek, beste pertsona bati, denbora jakin batean, non zauden eta nola mugitzen zaren erakusteko balio du. Adibidez, hori oso erabilgarria da bizikletarekin edo ibilbide bizikletarekin bazoaz eta arazoren bat izanez gero, non zauden jakin dezaten bermatu nahi baduzu. Nola egin? Ireki pertsonaren edo taldearen txata, sakatu adjuntar eta kliparen ikonoa agertuko da. Aukeratu ubicación eta gero ubicación en tiempo real. Gogoan izan, kokapena aktibatuta duzula edo abisu bat emango dizu. Aukeratu zenbat denboraz partekatu nahi duzun eta iruzkinik nahi duzun. Sakatu enviar. Erraza, ezta? Gogoratu, nahi duzunean gera dezakezu kokapena txatetik bertatik. Bestela, automatikoki geldituko da denbora igarotakoan. Funtsezko ikastaroan izena emanez ikasten jarrai dezazun gonbidatzen zaitugu. Eskerrik asko, zure arretagatik. Red.esek bultzatutako Generación D ekimenaren barruko jarduera. 11 fundazioak laguntzen du. Europar Batasunak finantzatua. Next Generation. Berreskuratze plana. Espainiako gobernua.